Kaixo, Aleka Bildumaren hirugarren alea kaleratu berri dute Elkarrek Jakinek eta Berriak elkarlanean. Trump amesgaizto Amerikarra izena du. Hainbat aditu eta irakasleren lanak bildu dituzte liburu honetan eta Arantxa Elizegi kazetaria izan da koordinatzen. Arantxa, ze topatuko dugu liburuan? Bueno, ba, liburua da, alegin bat, apur bat, demoran atzera egin eta iazko azaroko hauteskundeetan zer gertatu zen azaltzeko alegina. Orduan denek espero zuten, bai analista nagusiek, bai komunikabidea handiek Hillary Clintonek irabaztea hauteskundeetan, eta egia da, boto gehiago lortu zituela, baina benetako garailea eta presidentetza eskuratu zuena Donald Trump izan zen. Horregatik jende askok harrituta hartu genituen emaitzaiek eta askoren ahotan egontzen galdera hori, hau da, zergatik nolatan nola da posible Donald Trump bezalako enpresari bat politikagintzarekin inolako harremanik izan ez duena sekula Estatu Batuetako presidentetzara iristea, eta hortik, galdera horretatik jaio zen liburu hau. Hain justu, galdera horri erantzuteko hainbat adituren iritziak edo bueno, testuak bildu dituzu, ezta? Bai, saiatu gara apur bat Euskal Herriarekin lotura duen jendea topatzen, bai hemen jaio direlako edo bai bueno, ba, Euskal Herriarekiko nolabiteko lotura daukatelako, baina batez ere jo dugu ozeanoaren beste aldera, Estatu Batuetara, hango unibertsitateko irakasleak, idazleak, hemengo jendea ere bai, Bruselan bizi den Olatzarrieta kazetaria ere bildu dugu, eta horrela gai bat eman diogu bakoitzari eta bueno, ba, horrela lortu digutugu Joseba Gabilondoren iritzia, Larraitzaren Nagarreta, Joseba Zulaika, Unai Paskual, zazpi testura eno. Bakoitzak gai jakin bat jorratu du, dela klima aldaketa, dela emakumearen ikuspuntua, dela Trumpen irudia, kanpaina, eta horrela osatu dugu hori, enbeskuetan daukagun liburu hauxe. Nabarmentzeko zerbait, lan honetan arituta gero? Bueno, bagian interesgarria egin zaidana izan da Gabilondo eta Ariz Navarretaren analisia. Nolabait ere azaltzen saiatzen dira hasieran egin dugun galdera hau da, zergatik Trump. Eta apur bat bereek esaten dutena da Estatu Batuetako hautesleek bilatzen dutela beraiek nahi duten eta ez daukaten zerbait hori islatzen duen hautagaia. Eta kasu honetan Donald Trump izango litzateke enpresaria aberatsa, arrakastatsua, hortik alde batetik bere arrakasta eta bestetik baita ere, ba nolabait ere bere aberastasunak politikagintza, bueno, ohikoarekin zerikusirik ez duenez, jakin izan dute sinestarazten, ba horrek ustelkeria politikagintzarekin lotzen den ustelkeria horretatik kanpo mantenduko duela. Eta hortik ba, jendeak berari bozkatzea eta bereragan konfidantza jartzea. Badakizuen, zer gertatzen den hobeto ulertzeko, ezinbesteko liburu bat. Ez galdu eta hon egin. Ondo izan.